arrapala mekanikoaren bigarren fasea bukatutzat eman dabe. Inaugurazio ekitaldia burutu dabe Gernika-Lumoko udaletxetik, Jose Maria Gorroño alkatea buru izan da, eta obrak 1.349.320 euroko aurrekontua izan dauela azpimarratu dabe. Lehenengo eskerrak egon hemen proiektu honetan parte hartu duenari. Karo, oin ikusten da, erresa izan dela, beran gezo duen proiektu honek, eta eskertu arkitekttoari, Elisa Saratxaga, aparejadoriek, Pablo Aberasturi eta Ane Unamuno, enpresakoak, Rekalde enpresakoak, hor dago Agustin Otadui eta Felix Olfos, eskerrik asko da hori. Oin bostile bete baino gehiago, aprobe gehiago, irailak 29, San Miguel egune, egon ginen hemen martxan ipintzen hori goiko tramoa. Hor zintxi bai gendun, Kurzita hemen dau, Kurzita Etxabe, eta Mari Carmen eta Arantza Agirre. Kalie lotu da elegante. Eta ganera hori aldatza igoteko, errestasune danontzako. Bai medikuine joan bidanien, edo Elisara, edo Juzgedure, edo Lotarjera, beste edo zein lekutara. Eta da ona danontzako. Kastientzako, edadekoantzako, eta beste guztientzako. Harin egun, egon etxeni hemen ojangurera naizekaz, esaten zan haukarpi mingun, gaurkorako ebuzie motengoan da, da esan doztien, ez dakizu hor barandiletxuen, zenba jente geratu ambulatoriera joateko, medikeino joateko, arnasi hartzen. Da nik agindu, zile bat gure badu jarri, da hortxea arnasi hartu, gero tramoa egon. Da ez dakizu oin, zelan geratu berizti egiten, batak izaneko rampi hordekelako. Eta benetan horrek postasun handizien mondoztan niri. Horrela Gernika-Lumok beste itxura bat hartzen dau eta ambulatoriera igoteko aldapa igoteak ez dau hainbeste kostatuko. Izan be, hiriguneko satirik aldapatsuenetako bat da, irisgarritasuna hobetzeko diseinatu dabe proiektu hau, eta Gernika-Lumoko udalak San Juan kaleko arrapala mekanikoaren bigarren fasea bukatu dau. Udalerriko desnibelik nabarmenetako bat leuntzeko pentsautuako azpiegitura izan da. Honek, Carlos Gangoiti eta Inigo López de Haro kaletan arteko zatia hartzen dau. Bigarren fase honetan, adin guztietako bizilagunen mugikortasuna erraztu nahi izan dabe, eta ikusi ahal izan da moduan, inaugurazio ekitaldi honetan, lehen biderrez igo dabe bigarren fase honen arrapala mekanikoa. Horrela arrapala mekanikoa osatuta dago eta ambulatoriora igo daiteke arrapala mekaniko honetan. Batez be, adinekoentzako eta ambulatoriaren erabiltzaileentzako egin dabe hau. Proiektuaren barruan, alaber, aspaloiaren soladura barritzean sartzen dela aipatu dabe Gernika-Lumoko udaletik. Arrapala kontrol sistema automatizatu bat izan dau, sentsore fotoelektrikoen bidez abiatzea zein gelditzea kudeatuko dauana, eta ibilpidean zehar instalaututako hainbat fotosikulak erabiltzaileen presentzia detektatuko dabela esan dabe Gernika-Lumoko udaletik. Horrek funtzionamendu eraginkorra albideratuko dauela aipatuz, aurrez aurreko gainbegiratzearen beharrik barik. Itxaroten gozuna, berriz etorriko zera, zure txaloparekin, aldakazu maitea.